Kaixo kuadrilla, zer modu zaudete? Bueno, gaur tamalez ezin izan ez horregon pertsonan, baina ni Booktuber-Boom lehiaketako 2020ko edizioan ere egon nahi nuen ez sari banaketan, bideo hau bidaltzen dizuet. Publikoan saria danez, abentura txango bat bipertzen entzat. Lehenendak azuz, konturantzeko, zea abentura txango nahi duzunin, eta hori dut. Eta zoriosa dakar, zertibio bat bidali dituzentzako. Pertsonan, baina ni Booktuber-Boom lehiaketako 2020ko edizioan ere egon nahi nuen ez sari banaketan. Batiz bat adi, ze Booktuber-Boom lehiaketako 2020ko edizioko publikoaren saria irurena dijoalako. Zehazki Beñat Chavez Alfonsok egin duen Gose jokoak izeneko liburuaren Booktubeagatik. Publikoaren saria jaso duzu azken finean zure bideoak 305 gustoko dut jaso dituelako, hau da, botuen adi 195,9. Toma! Zuretzako sari bezala, diploma bat eta abentura txango eder bat. Aurreko edizioan okorrez banago epaimahaiaren sari irabazi zenuen eta aurten gogoa jarri diozulako zuretzako ikuslearen saria. Eta esen beharra dut baita ere pertsonalki asko gustatzen zaiela zure bideoen edizioa eta horri erreparatzeko zen ikuste dut asko balio duzula. Animatzen dizut etorkizunera, animatzen dizut hemendik aurrera Booktubeak egiten jarraitu, euskarazko liburua gomendatu, ze euskal literaturak merezi du. Mila esker eta zorionak, agur! Booktuber-Boom lehiaketako bigarren saria irabazi duzu. Orduan zoriona. Bigarren saria, Jon Martínez Agirrebeñarentzat dijoalako Musche izeneko liburuaren Booktubeagatik. Epaimaiak dioenez, adi Jonen bideoaren originaltasuna nabarmentzekoa da, bideoaren muntaia konplexua izanik ere, edukia argia da, liburua ezinogo iruzkindu du eta gomendatzen du gainera. Eta adi epaimaiak ondoren gobere gehitu duelako, ez duzu laburpen soil bat egin, liburuak lantzen dituen gaiak hartu eta ikuspuntu pertsonal batetik kontatu dituzu, eta hori nabarmentzekoa da. Sentimenduetan oinarritutako kontakizuna egin duzu, eta horretarako ez dituzu zuzenan liburuari lotutako elementu bisualak erabili, baizik eta gaia oinarritza hartuta, zure bizitza pertsonala erabili duzu, horri buruz hitz egiteko. Eta hori da maravilla. Ze sari nagusia Naya Yeste Rodríguezentzat dijoa Estolda jolasa izeneko liburuaren inguruan egin duen Booktubearengatik. Adi, ze epaimaiak dioenez Nayaren proposamenak modu sotilean erabiltzen ditu ikusentzunezko baliabideak. Argia eta zuzena izanik kalitatezko liburu gomendioa egin du. Ole Naya! Gainera epaimaiak esan du baita ere kameraren aurrean naturaltasunez hitz egiten duzula eta esaten duzuna oso ondo ulertzen dela. Eta gainera bideoak ez du beste munduko muntailik, baina edizioan gehitzen dizkion elementuak bere kontakizunean asko laguntzen dute. Hori dio epaimaiak. Asiki 2020ko Booktuber-Boom lehiaketaren sari nagusia Bilboko Naya Yeste Rodríguezentzat dijoa. Sari bezala adi, daukazulako diploma bat, kamera bat zure Booktubeak egiten jarraitzeko, mikrofono bat, tripode bat eta 200 euroko saria. Nik animatzen dizut Naya badakidanez YouTubeen kanal bat daukazula, zure kanal horretan literaturari eta liburuei bere huekotxoa edo bere tartetxoa eskaintzea. Liburua gomendatzeko gaitasun izugarria duzu Naya, asike nik hori esplotatuko nuke eta horri garrantzia gehiago mango nioke, asike animatu eta jarraitu horrekin asko balio duzulako. Agur!